Eskuetan dagoten makila honen modukoak jaso dituzte 2025-2026 ikasturtean, Gomistegiko Artzain Eskolaren 29. ikasturtean, bertan artzantzaren sekretuak ikasten ibili dian 12 ikasliek. Batzuk Euskal Herritik bertatik etorritakoak, beste batzuk kanpokoak. 7 hilabete segundia hemen ikasten, eta guk euren esperientziak jasoko ditugu. Ane Gartzandia, Oñatiko, Gomistegiko Artzain Eskolako zuzendarixa, ontxe ja bukatu da, 29. ikasturteko, diploma banaketa, makila banaketa ekitaldixa klasiko badana, ezta? Bai, ala da, bai, klausura egiten daizkene, bai, zerbait simbolikoa da ere, bai, ikasturtea amaitu dela adierazteko, eta, Eta ja, artzain makila irabazi dago, ja nola bai, ezta, ne? Makila, behintzat txampa hau bukatu da, eta beste bat hasikoa, eta hor makila beharko aldu, behintzat. 29. zela joan da, ze balorazio egin duzue? Ondo, 12ko talde bat eukideu, beste urtekin alderatuz media gaztexeagoa zian, baina oso talde jatorra, eta balorazio, ona, bai. Talde jatorra, gazte xamarra, mutilak emakumea baino gehiago, eta hori, nolai konstante badala, ezta? Hemen aipatu duzue. Bai, konstante bada, aurten alare, emakume gehiago gerturatu die, eta ez dakigu, aber ikusiko dugu, ez? Konstante horiek aldatzen juten dien, adina bai jetxi da, eta gero ere bai baserriti datozen seme-alaben kopurua ere bai. Hori ikusten dugu, bai, azken urte hauetan beraka dijola, ez? Eta gerturatzen dianak, beste bide batzutatik gerturatzen dira, ez? Batzutan bai formakuntza lehenagotik egin dutelako, edo bestela, pentsatu duelako, batzuk lanen aituta aurretik mundu honetan, eta nahi dutenak, pixka gehiago, sei aurre bai. Ikasturte hau 2025-2026 ikasturte, beste ikasturte baino pinima motzagoa izan da, ez? Apirilean jabukatu da, 7 hilabete, eta esan dut, hartantzan sekretuak ikasi dituztela hemen, zelakoak irakasten dira, Gomistegikoa mauko artzain eskola baten? Sekretuk, ikasten dana izkenean da, erdie teoria izaten da, eta erdie baino gehitxo praktika baserritan egiten dituzten lanketak, ez? Eta, orduan, teorikoki ikaskizunak egiten dena, da pixka bat, beraiek gero baserrian aurrez aurre ikusiko dituzten horiek, ez? Beste era batez eman da noski, eta orduan, bai, animali, osasun, erreproduzio, bazkarekin dauken zer ikusia, baita esne kalidade eraldaketarekin, pixka bat, gero ikusiko dituzten, eguneroko lanean, baita indize tekniko-ekonomikok eta honelako gauzak, denetik behar da, 7 hilabetek ematen dueneako, eta orduan hori hoitxek zertzen ja, bai. Praktika eta teorisa bixak uztartzen ditu. Esan dugu, ez dago, eta 9. ikasturtea. Pentsa egin dut, hasi zanetik ona, artzain eskola berabe, bertan irakasten dian ape, hartzen bate jakin bia dauen ape, igual bilakare bat eukiko bila, ez da, ne? Bai, azkenean nik uste dut formakuntzak behar duna da, hori egokitu dauden aldaketa dara, ez gaude isolatuak, gizarte baten barruan gaude, eta orduan pixka bat egokitu behar dira, sortzen aldaketa, ematenean aldaketa horietara, ez? Eta formakuntzak ere bai, orduan izan barrua dauken malgutasun hori pixka bat ikusteko nondin orakoak. 240 pertsonen guru pasatu dira, 30 urte honetan, hemendik Gomistegiko Artzain Eskolatik. Eta hemendik pasauta gero, zein izaten da ibilbide ohikoena, ez? Lortzen da bedanak artzain izatea, ez? Euren hartaldia, beste baten dako, zen da hemendik aurrerako etorkizuna da, koina? Hauena ikusiko dugu, baina egia da, orain arten egin izan dudan jarraipen hortan, pasadien guzti horien erdik, baina zertxo egusigo, dia segitzen duenak sektorean harremanetan. Horrek ez du esan nahi, danak dianek nekazalak utxek, bai, batzuk segitzen du beranean melatzukin, beste batzuk instalatu dira, eta hortaz bizimodu batea due, beste batzuk teknikari bezala ere bai, eta beste hainbat ere, bidean, beste bide bat. Atera dute, ez? Eta oain datozen egin, egia esan aurtengok oain bukatu dutenean, lantxo batzuk eta hartzaiekin sortu zaizkie desenteri,
Eta, bueno, ibilbide hortik jo beharko dute, ez? Hemen noizbait segi nahi badue, aurrena badaukate alako ibilbide bat lanean eta ikasten segitzeko urran, bertan. Gaur hemen aipatu duzun gauzeteko bat izan da, sarea sortzen dela baita, ez? Hemen elkartzen zai, hartzain izangura dauenak, dagoeneko hartzainak dianak, praktikak egiten difaten dia leku batera, bestera, lan egiteko modu ezberdinak ezagutzen dituzte. Horrek, nolabait, ez dakit, komunidade bat, ekosistema bat osatuko dago, ez da? Bai, egia da, eta sare hori oso garrantzitsua da eskolarentzako, esan nahi dut, jakitea daukagula hartzai sare bat jasotzen dituna gazteak, hori da oinarrizkoa. Eta egia da, azkenan daude trukaketa asko belaunaldi desberdinetakoa, zeti normalean praktikatara dihozen tokitan beste belaunaldi batzu die, orduan horrek aberasten dizugarri, gero eskolan bertan ere, sentitzen dira, naiz bakarra hemen pixkatola rarito batzutan, ez, badaude gehiago, eta horrek ere sortzen du, gero erakunde edo eragile desberdinak ere, orduan alako sare bat egiten da, osatzen da. Bugatzekoan, hemen hori hitzartze bukatu duzunean, pixatu untituta ikusi jaitugu, gero pari batzupe jaso dituzu. Eurekin, ez? Ezelako hartu eman eukitzen duzu eskolakuek? Azkenan oso hartu eman zuzena da. Oso trinkoa da, ikastara da, ardi eta hauntze esne ikastaro trinkoa. Oso trinkoa da. Orduan, izaten die hilabete batzuk, askotan irailean beste, ez? 12 beso ateatzen dizkigu. Gomistegiko hartzain eskolaren 29. ikasturte honetan ikasi dauinetako bat, Maria Marquez da. Maria Marquez, Balentzetik etorri dana gainera. Maria, kaixo egunon? Egunon. Maria, makila eskuetan eta irribarrea ahoan zaude. Zela joan da ikasturtea? Bueno, pues ha ido muy bien. Oso ondo joan da. Oso ikasturte osatua izan da eta ilusio handiarekin ibili naiz. Dira, y desde Valencia... Batek esango du, nolatan Valentziatik oinatira Gomistegira hartzaintza kontuak ikastera. Bueno, pues tenía la inquietud, ¿no? Landa eremura gerturatzeko jakimina neukan, eta joan den urtean Aragoiko hartzain eskolan ikasten hasi nintzen. Baina gazta egiteari buruzko interes handiagoa nuenez, izena hemen ematea erabaki nuen. Onartua izateko zortea izan nuen, eta hau bizimodu bat bihurtzeko ilusio handiarekin nago. Una forma de vida. Aurretik, familiagatik eta bazenuen baserri munduarekin harremanik? Ez, inondik inora ere. Ingenieritza ikasi eta 7 urtetan ibili nintzen horretan. Hortaz beste sektore batetik nator eta lurrik eta ez dut. Baina beti zegoen hor deitzen ninduen zerbait. Nire eskuekin zerbait egiteko beharra sentitzen dut. Bizitza estilo koherenteago bat eramateko eta sektoreari ekarpen bat egiteko gogoa. Llevar un estilo de vida un poco más coherente, ¿no? Y de poder aportar algo a este sector. Han sido 7 meses aquí en... Zer da 2025-2026 ikasturteak iraundituen 7 hilabetetatik azpimarratuko zenukeena? Sobre todo la parte práctica, creo que es muy... Batez ere alderdi praktikoa. Uste dut oso garrantzitsua dela baserriekin harreman zuzena izatea, eta hartzainengandik zuzenean ikastea. Uste dut hori dela alde garrantzitsuena. Teoria ere bai, baina... Eta gero egin ahal izan ditugun bisita guztiak daude. Mapa orokor bat egiteko balio izan digu. Horrelako bizitza bat nolakoa izan daitekeen jakiteko ideia bat egiteko ere bai. Conociendo la parte del pastor... Euskal Herriko eta Valentziako hartzaintzaren artean alde handia dago. Lurrei, erliebeari dagokionez. Sí, bueno, aquí es un terreno muy particular y sobre bai, todo pues lo que... hau oso lur berezia da. Nik gehiago ezagutzen nuen Aragoiko zatia eta sistema oso ezberdinak dira. Baina hemendik azpimarratuko nukeena, arreta ematen didana eta miresten dudana dagoen egitura da. Beti hobetu daiteke, baina eragile asko daude eta oso ondo antolatutako sare bat ere badago. Hau aurrera ateratzea ahalbidetzen duena. Que esto salga adelante, ¿no? Eta hemendik aurrera zer? Partir de ahora que, bueno, pues a trabajar. Hemendik aurrera lan egitera, esperientzia irabaztera eta akaso biharko egunean neure ganadu propioa izatera. Badebagoeneko ikasleripe euki dau, aurtengo honetan, hemen Gomistegiko eskolan oian, Azkarate Antzolarra, kaixo Jan. Kaixo, egunon. Egunon, bueno, mentxe ja makilia eskuetan, hau ja matrikuli eukitza mogan da, ezta? Ez da gidua. Zego segundozko papel ema da, bueno, ondo. Bueno, zeuk, 19 urtekin animau zara Gomistegiko hartzain eskolara, zek animauta?
Ba, bueno, etxian beti arditxaketa handia da, bueno, ba, intenzio horrekin, ba, ona punto nintzen. Eta zuk ja pentsatzen dut artzain mundu edo ardixe mundu aurretik bezautuko zebela, ez dakit 7 hilabete honetan gauza berri asko ikasi duzun, zelakoak izan dian, ez? 7 hilabete honeik. Bai, gehixen bate ikasio, jende diferentia zautu da etxe diferentetatik pasau da, bueno, hori nik uste dut importantiena hori. Beste leku batzutan bezala lan iken da. Hori da, bai. Hemen batzuk esan dago, ez dako illa, etxetik ez dako illa, tradizio hori edo baliabide horreik, zeure kasuan bai, izan be, zu pikunita baserrikoa zara, eta hemen daku, eskerra Arrieta, zebiek esan ebenian, gura bela hartzain ikasi, ze pentsau zeben? Bueno, aukera politia dela, ez? Ondo, aukera politia dela. Gehien bat ikusita, bere aldetik ikasteko modu ofizial hori etzagola oso gustoko, ez? Ez du oso gustoko jarritia liburuen aurren denbora asko pasatzi, orduan. Oinartek beste gaur batzu probatu ditu, eta, hartzai, etxeti datorkiona, segurore, ilusioa, etxeiu. Horten semia, eukidozu beste etxean praktiketan, baina zuek aurretik hartzai eskoleekin, gomisteiko hartzai eskoleekin hartu emana bai, ez da? Ze ekimena bera, ze pentsan izatzu, ze karpenik indau, ez? Gomisteiko hartzai eskola. Bueno, nik uste garrantzitsua dela, ez? Hartzai eskola izatia, egotia, onta dedikau nahi duen jendiak, segure gauz asko ikasteie zelan egin behar dian, segure ikastea ere ze estan egin behar, eta hori garrantzitsua da, eta beharrezkoen nik uste eskola moduan. Nik uste, igual, urte beteko zirkulizetea, nik uste hori gehitu beharko litzekela, eta benetan formazio sakonagoa bat. Oian, hartzain bizimodutik zer da gehixen eta zer da gutxen guztien izatzuna? Gehien ardik antzutzia da tranquilea pixkat eukitzia. Gutxien, ez da hola gutxien, dana antzeako, Ordute gixak akaso? Edo hori bez? Ez. Gero erditze garaian eta batzutan goizibilia da hori, gogorrena, ez dela ondo. Eta oian, hemendik aurrera zela ikusten duzu zure bidea, nun ikusten duzu zeure burua? Etxian lanean, bai. Hori behintzat argi dakotu. Oingoz behintzat, oingoz argi daukat.